gero nola funtzionatzen duen, eta bezarka baten bidez errepresentatu du. Da, bezarka dau, eta... parte hartu dugunok, ez dugu izan bide orokor bat, bakoitzak egin nahi duena egin dugu, baina denok emozioei buruz egin dugu zerbait, askatasuna edo gizartearen egoera gaur egun, eta gauza desberdinak egin ditugu gure egoera soziala eta pertsonala transmititzeko. Nahi nuen adirazin ikosaedronekin da, ze bizitza aleatoria dela eta dena perfektua ez dela. Adibidez, nire eskultura daka hueko bat, apurtuta dago, baina hori egin nuen apropos, zergatik adirazin nahi nuen, ze bizitza zen perfektua. Adibidez, momentu batean egon zara triste, edo beste batean pozik.